Berrogeita zazpi koronavirus kasu berri atzemandiran dira Nafarroan azken egunean martxoren amalautik izan den kopururik txikiena da. Tuterako nekazaritzako elikagaien iriak Grupo Ubesaren lantegi berri bat hartuko du amabi milioi euroko inbertsiarekin. Europako funtsen kudeaketan gardentasuna bermatzeko foru lege proposamena aurkeztu du EH bilduko. Unibertsitatean sartzeko selektibitate frogak ekainaren bian iruan eta lauan egin dira. Txibinde lendakaria foru komunitatea kategoriak goreneko destino gisa aldarrikatu du ziturren. Iruñeko udalak kultura niztasunaren naziortuko eguna ospatu du elkartekin batera. Bere pisuz erorazztea erakusketa ziudadelako labearen ezagarrietara egokitu da, errekip, errepikapenaren bidez konbenzionaltasunarekin amaitzeko isiltzen joan zirenak ameli eta sirrikituen jostunen konzertu dramatizatua eskeniko dute, gaur arratsaldeko zazpiretan kontestable jauregian. Euskadiko Orkestraren konzertua baluarten aste artean arratsaldeko zazpiterritan. Kantu eta hitza 2008 bazikloaren barne Maria Rivero tribu bandaren parentesia Oko Andre Maria Plazan euri eginez gero erraldoien txokoan ostegunean arratsaldeko zazpiterritan. Azken orduetan berrogeita zazpi positibo berri atzeman dira Nafarroan, osasumideak emandako behin beineko datuen arabera. Atzokoan mila eunta amazazpi froga diagnostiko egin ziren eta hoietatik euneko laukakotx biak eman dute positiboa. Positibotasun tasak pixka bat gora egin du bezperan euneko irukakotx zortzian baizegoen. Bezperean baino hiru kasu gehiago dira baina duela haste bete, baino bederatzi gutxigo eta duela amalau egun baino amairu gutxiago. Kutsatze gehien pilatu dituzten udalerrido gunei dagokionez, zizur nagusia da denen buru bos kasurekin. Ondoren datoz agoitz, azkoien eta iruñako mendilorri hau launa positiborekin. Azkenik noainen eta alkotzen iruna kutsatze berrirekin. Tuterako nekazaritzako elikagaien iriak, Nafarroko gobernuak herriberan sustatutako enpresa parkeak grupo ubezaren lantegi berri bat hartuko du. Oliasko eta pensuak ekoizten dituena. Instalazioak amabi milioi euroko inbersio izango dute eta zuzeneko zein zeharkako berrogeita amabos lanpostu berri sortuko dituzte. Enpresak hogeita hamar mila tona ekoiztuko ditu hilean eta erran bezala hamaboz lanpostu zuzen eta berrogei zeharkako sortuko ditu. EH Bildu Nafarroa talde parlamentario forulege proposame bat erregistratu du honako hau planteatzen duena. Europako lurralden koeksiorako berreskurapenerako laguntzatik eta berreskuratze eraldaketa eta erresilentzia planetik eratorritako Europako funtsen kudeaketari buruzko gardentasun ataria sortzea. Adolfo Araiz Ekonomia eta Ogasun Batzordeko EH Bilduren bozera mailak defendatu duenez, Nafarroa jasotzen dituen Europako Funtsen kudeak eta Ogasun Ministerioaren arabera, eunta berrogeita zortzi milioi euro ingurukoa izango dena, ahalik eta gardenena izan behar da. Hildo Araiz araizek du ezin bestekoa dela gardentasunari informazio publikoa eskuratzeari eta gobernu onari buruzko foru legian europako funtsen bidez finantzatutako proiektuen deialdia esleipena eta implementazio egiteko prozesuan kontrola gardentasuna eta informazio publikoa herritarrentzat hobetuko dituen mekanismo zehaz bat ezartzea Europako funtsoien kudeaketaren garrantzi kuantitatibo eta kualitatiboak gardentasun hori bikoiztea eta foru administrazioaren gobernu irekiaren atarian berariazko tratamendu izatea eskatzen du adierazidu du araizek. Ildorretan EH Bilduk erregistratutako foru lege proposamenak artikulu bakarra proposatzen du. Foru lege hori xedapen iragankor berri bat gehitzeko. Hala, REACT EU funtsen kudeaketari buruzko datu publikoak eta publizitate aktiboaren bete beharra duen errekuperazio eraldaketa ertarrer silentzia planarenak argitaratzea eskatzen da. Funtsak kudeatzen dituzten departamentu, erakunde autonomo eta enpresa publikoen informazioa zentralizatuz. Era berean, proposamenak honako hau eskatzen du: argitaratutako informazio osotasuna eta irizgarritasuna bermatzea bai eta behar diren baliabideak ere. Naforrako Gardentasun Kontsilloak bere eginkizunak behar bezala bete alizat izan ditzen Europako funtsoien kudeaketarekin egindako erreklamazioi dagokionez Unibertsitatera sartzeko ebaluazio azterketak Nafarroko Unibertsitate Publikoak deituak ekainaren bia, irua eta lauan egingo dira iruña eta tuteran. Iruñan osasun zientzien fakultatean egingo dira barainain etorbidean eta arrosadiako kampusean sario eraikinean. Unibertsitatera sartzeko ebaluazioko azterketak ez du eredu aldaketarik izango urten Nafarroan eta aurreko urtean egin bezala, koronavirusari aurre egiteko osasun eta hezkuntza arduradunek ezarritako arauak beteko dira. Personen arteko distantzia, tokian bertan egongo diren, gel hidroalkolikoarekin eskuak maiz garbitzia eta une guztian musukoa jantzita era matean. Deialdiaren informazio eskuragarri dago Nafarroko Unibertsitate Publikoren webgunean. Espainiako turismoaren azoka nagusia fiturrek egun eta herrialde eta eskualdetako eskaintza turistikoa biltzen duenak Nafarroren eguna ospatu du Maria Txibite lendakaria bertan zela. Eta foru komunitatea kategoriak goreneko elmuga gisa aldarrikatu du. Modernizatua inklusiboa eta egungoa. Koronavirusaren pandemiaren osteko susperraldiari eskaintza eguneratuarekin eta birpensatuarekin aurre egiten diona. Lendakaria Nafarroko estandean bertaratu da zinetan islatzen den foru komunitateko diversitate turistikoa eta eskaintza berritzaile personalizatuago baten aldeko apustua. Baliabide sorta zabal baten eskutik hau da eremu natural paregabeak kultura eskaintza anitza eta eskari berriekin egokitzeko sektorearen eraldaketa honen seinaletako bat izailera datozen teknologia ez hornitutako aixaldirako aukerak. Nafarroak destino turistiko bezala kalitatea eta segurtasuna bezalako balio garrantzitsuak dakartza, baita diversitatea, hurbiltasuna, bezeroaren arreta egokia, eskaintza erakargarria eta bar Gainera, gure hobetzen gure hobetzen ari garen garapen ereduarekin lotutako estrategia ardatzak alegia berrikuntza eta digitalizazioa, jasangarritasuna, ala nola lurralde eta gizarteko koexio bezalako arloak eta gure sektore turistikoa bere jarduketarekin ardatzoie finkatzen ari da azpimarratu du txibitek. Lendakaria bere xiki azpimarratu du alderdi berritzaile hori zeren sektore turistikoaren enpresak egokitu ditu bere eraldaketa lortzeko, izan ere berrikuntza hori nabarmen agertatu da modua unitzetan esaterako, mendu kiloko leize zurotan errealitate virtuala ezartzean, edota done bidean barna desgaitasuna duten personentzako orientabide aplikazio gidatu bat erabiltzean, gainera xakobeo urtearen ospakitzunarekin koinzidituz. Horrek guztiak argu du txibite lendakariak, izurrearen ondorioz eta iazko urtean ala nola honen einbatean batean galien duziren mugik murrizketen eraginez oso kaltetua gertatu den sektore baten birgaikuntza bultzatzeko balioko du. Sektore turistikoa kaltetunetako bat izan da, baina hilabete hauetan sektorean lanean ari diren enpresek eta personek adore falta jasatetik urrun pentsatzeko, bir eguneratzeko, irudikatzeko eta aurrera pausu bat emateko aprobetsatu dute aitortu du lehendakariak. Eguneratzeko prozesu honek personalizatuagoak, leiakorragoak eta balio erantsi handiagokoak diren eskaintza turistiko hietarako bidea eman du azpimarratu du aldi berean esanez birgaikuntzaren hasiera den urte honetan sektore turistiko nafarrak erreferente izateko eta gauzak ondo egiteko eredua izaten jarraituko du. Koronavirusaren izurriak markatu duen urte batean, zeinetan oraindik aforoaren murrizketa batzuk indarrean mantentzen diren, foru gobernuak erabaki du Nafarroko eguna zuzenean fiturren ospatzea, Madrilen ala nola Iruinan. Teknologia berrien laguntzarekin, horrela, Azokara bertaratzeko murrizketen aurrean, berregun personak parte hartu izan dute fituren urrunetik turismo nafarraren egun handian, baluartetik azoka turistikoren egoitza den ifemarekin eginiko zuzeneko konexio bati esker. Maiatzako geita bata elkarrizketa eta garapenerako kultura nitaszoen mundu egunean iruñako udalak bat egina izan du jardunaldi honekin hau batez honetstako adierazpen bat irakurriz ekitaldi publikoaren bidez. Adierazpenak dionez anistasuna gure gizartearen azkunde intelektuala, afektiboa morala eta are ekonomikoa dakarren garapen faktorea da. Eguardian udal udalbatzako kidek, iruña bizitoki duten hainbat nazionalitateko amairu persona kolektiboren eta elkarteren ordezkariekin batera, ekitaldi simboliko eta seguru bat egin dute udaletxearen sarreran, eta bertan irakurri dute gaztelaniaz eta euskaraz, aste honetan bertan herritaren aferen batzordean onetsitako testua. Testu horretan, alaber udalaren konpromisoa jasotzen zen, kulturen arteko elkarrizketaren anistasunaren eta inklusioaren alde borrokatzen jarraitzeko, eta arrazakeriaren eta xenofoberen aurkaritzeko. Hildo horretatik aukeratu du udalak iruña polita, kosmopolita sensibilizazio kampaina biarazteko. Mezu positibo hau elarazin hiria askotarikoa, integratzailea, kultura anitzekoa eta irekia da. Eta ezaugarri hoiek eta kultura anistasunak oro har Iruña leku hobea egiten dute, jokabide arrazistak eta xenofoborik gabekoa. Kanpaina era askotako euskarritan zabaltzeko egin da eta sare sozialetan onlineko edabitetan, prentsan eta telebistan txertatuko da eta material inprimatuari dagokionez iriko hainbat eraikin publikoetan, ikastetxetan eta elkardetan banatuko da. Udala Egintuen, Equitaldiano, Naco, El x Oequizandira, Larga Llego, Integración Sin Fronteras, El Cartea, Mugariga, B, El kartea. Nuevas Generaciones Bolivianas, Ades Cultura, El Cartea, navarroco Chile, chea Argentinar colectiva Compartiendo Raíces, Cultura, Taldea, Pirina, Bulgaria, Danza Folclórico, En Taldea, Nafarroco Argentina, Ren, chea Alpargatica, Rosa de Bulgaria, El Cartea, Namegdana, Danza Colectivo, Sei, El Cartea. Asokolon eta Tinkus San Simón Folklore eta kultura Elkartean. Elena Jimenez artistak bere erora eroraraztea lana ziudadelako labearen konplexutasunera egokitu du. Egilaren iritzi zeraikinak ezagarri apartak ditu eta espiritualitatea transmititzen du. Proposamena kupulatik behera doan irudi nagusi bateko sartzen du eta ari laguntzen diote aretoaren gainerakoan dauden proiektzioek eta soinuek. Pieza horren helburua etxeko piezak erabiltzeari esker konbentzionaltasunarekin amaitzea da, errepikapetasunean oinarritutako proposamenen bidez. Erakusketa datorren ekainaren hogeita zazpira arte bizitatu daiteke debalde. Bere pisuz eroraraztea erakusketaren pieza nagusia ziudadelako labiaren kupularen erdiko dibidietatik behera doa. Zeramikazko pieza ugariz osatua dago beren banda ezegonkor eta uzkorretatik zorura arte zintzilik. Antolaketa horrek mugimendu irudipen bat sorrarazten du ikuslearen gan eta horren, horren osagarri pieza inguratzeko aukera ematen dio. Bidea emanez horrela, errepikapenean oinarritutako mezu inprimatua behin eta berriro irakurtzeko. Pieza horren mende ere badira, metaletan, kobrean, aluminion eta latorrian inprimatutako beste batzuk artistak pieza batzuk makurtu irudikatzen ditu eta indarrak azpira tuta beste batzuk zoruan atxeden hartzen ari direla beste zeramika batzuekin batera. Pieza nagusiak ezin dut tesan inoiz utxik egin ez dudanik multzoa du lagun, ontziteria baten zuntzipena erakusten duen ikusentzunezko proposamena. Ez dira etxeko objetu aseptikoak inprimatutako dekorazioa bere baitute. Gertuko horman ikus daitezken orbainekin berrera ikita dagoena. Kulturgunetan bildutako irudiekin egindako paskoborkaren zatiekin osatutako konposizioa da eta bere mezuen interrelazioa eta narraziotik ondorioztatzen diren sinergiek bere benetako informazioa aldatzen dute. Proposamenaren bidez Elena Jimenez artistak Gizarte arauak eta nik ez dut inoiz utzik egin, hildoa apurtu nahi ditu eta bilatu persona bakoitzak, ez erantzutea besteok arengandik espero duten horri baizik eta ezarritako ereduak austean. Eta errebeldia idei etxetiar baten bidez egiten du, objetuen eta haien materia fisikoren narrazioak eta testigantzeko satua. Konbentziak austeko asmoz, erripikapenean oinarritutako proposamenen bitartez. Horrela, material baten irmotasunaz baliatzen da sentimendu bat, gaixotasun bat edo min bat irudikatu alizateko. Piezen bidez erresistenzia fizikoen ezagarriak erakusten ditu eta hoiek kolpe batez, erorketa batez edo beste mota bateko eraso batez zatituak izateko gaitasuna. Eta puskekin, usturaren tensioa irudikatzen ditu liskar baten, gerra baten, sentimenduekin, lortutako lasaitu baten eta frustrazio baten ondorengo ondarrak edo ondakinak. Jimenez arte plastikoetako goi mailako teknikaria da eta azken urteetan edatutako grafikoen inguruko prozesuen instalazioetan espezializatu da, baina bere ibilbidean zehar marrazketa obra grafikoa argazki gintza eta pintura ere landu ditu hainbat talde erakusketetan parte hartzeari galeria pribatuetan zein erakundetan bakarkako proiektuak martxan jartzea gehitu behar zaio ala nola Kazereseko, Brozense aretoan Pariseko ikastetxe Espainiarraren eta Baiadolideko Pimentel jauregian. Alaber nazioko deialietan ere lehen sari batzuk irabazi ditu eta egungo artearen inguruan egonaldiak eta ikerketa lantegiak egin ditu naziokoak zein nazioartekoak. Gaur kondestabe jauregian arratsaldeko zazpiretatik aintzinera konzertu dramatizatua isiltzen jon zirenak ameli eta sirrikituen jostunen eskutik. Lurdes iriondoren omenezko konzertua da. Aste artean maiatzako geita bosta arratsaldeko zazpi terditika aintzinera baluarte jauregian Euskadiko Orkestraren konzertua. Anjan Bilsmaier denboraldi honetan orkestrarekin debuta egiten duen hirugarren zuzendaria da. Manuel Walser ere estrenako zarituko da eta Malherren laguna aldarreai baten kantuak abestuko ditu. Azken urtetan Walser bienako operako izarretako bat da. Maria Rivero eta Tribu Bandaren parentesia konzertua osteguna maiatzako geita zazpian, arratsaldeko zazpiterditika intzinera, Oko Andre Maria Plaza neuria eginez gero, erraldoien txokoan izango da.